arrazoian sinisten denean ez da ustean. Arrazoia ezagutzen dugu, borroka ezagutzen dugu. Pertsona gutxi batzutan sinisten dugu, baina asko sinisten dugu gutxian. Erabakiek ez gaituzte txikiagotzen, pasietan ditzen gaituzte. Ez da pobreen kontrako gerrarik izango, pobreziaren kontrakoa baizik. Borroka luzea, zaila eta arriskutsua izan da. Bidean asko geratu ziren eta geratuko dira. Ez da zure etxipenen esku egongo